Partidu ondo ez, itxura nik uste taldik itxura eman dela, irabazti nahi gendun eta ez goiz pozik etxaz, hiru puntu gaur importantizin gutzeko, baina, ezin da irabazi, nintzet puntu bat gehiago eta borrokan jarraitzeko, hori ez. Nik uste gaur emaitze baino gehiago, batu biole hori ez, taldik erakutzi ben borroka gogoaz, taldik erakutzi ben bizik egote horreaz, gogo horreaz, eta nik uste hori itxin bago emendik aurra, seguru helburuk lortuko zela. Hori da ez, puntu bat gehiago da, ongo aztin, aurkarixepe ez ditxue puntu asko bat da, eta, puntu bat gehiago da, ez goi ez triste tal, baina, pos-posipez, hiru puntu nik zen. Datorren aztin daukau beste partido importante bat, badakigu, irabazin bidala eta danak hori izatezko baina, nik uste enbiauleguk gure esku dagoena ez, eta gure esku dagoena da, gaur jaunein, gaur borrokatu den bezala borrokatu jokalari danak, eta hori ditzen badu, seguru zosun etorriko dela. Partido gorra zan, bazakigun, Burgos ere playoffa jolazten eta guretzako garrantzitsua berriz garaipena lortzeko zazpi partido jarraian irabazi gabe gozelako. Eta, partido gorra izan da. Guk gobakin etorri geha eko postu hortatik pixkate gorabidea berriz segitzeko. Eta, empatia lortu dugu, ez da gitxi ere, baina hurrengoan biloain. Hueska datorren azian partido gaitzako bai da. Hori da. Azkenean, puntuak gehitzia oain balisa hondikoa da. Azken partido honek benetan garrantzen dikoa dira hurrengo urtea behira permanentzia mantentzeko. Partido orokorrian ekipoa oso ondo ikusi da, partido oso kompleto egin dugu, bai duelotan eta okazioa sortzen. Urak ere ekipo sendua zen eta generau digute baten bat. Baina, orokorrian balantze positiboa atzo partidotik eta hurrengo partidon bila. Sí, creo que hemos hecho el partido que nos ha pedido el míster. Hemos estado todos muy enchufados desde el minuto 1 hasta el 90 y eso es lo que pedía el partido. Creo que el lunes vamos a hacer bueno este punto y a seguir a por todas. Eso es, balance positivo, el lunes vamos a ir a por todas y en estas 4 jornadas que quedan vamos a ir con todo y seguro que sacamos esto todos juntos. Sí, partido directo y yo creo mucho en este equipo y estoy seguro de que vamos a sacar los 3 puntos.